Arratsaldeon, Nafarroako parlamentuaren atean gaude. Baina gaur ez gara etorri ona protestatzera. Gaur, errigoraren aurkezpenera gonbidatu gaituzte. Bagoaz ea zer kontatzen diguten. Gaurko batzarra, bueno, nahiko ondo joan da, aurkezpen bat egitea zen asmoa. Eta, bueno, ba, gonbidatu ditugu ba, sarekidea, ba, herrietan, herrigora ba, lantzen dutenak, ba, kontsumo elkartetakoak, jende espezifikoa, tabernak, eta barretan, ba, leku ezberdinetan garatzen dute kanpaina hau, eta, bueno, eta guztiok gonbidatuak izan dira, ez? Eta horietatik aparte, sarekidetatik aparte, ba, bestelako norbanako batzuk eta eragile batzuk ere gonbidatu ditugu, ez? Interesgarriak ikusten genituelako, ba, burujabetza elikaduraren bidean, ekoizpenaren munduan, euskalgintzako mundutik, ba, bertan egotea, ba, interesgarriak ikusten genuela, ez? Ordune batzarra, ba, banatu dugu, ba, hiru zatitan edo. Lehenengo egin du, ba, errigoraren balantze bat, ba, bere jaiotzatik gaur egun arte, ba, zer eman duen. Gero, azaldu dugu, ba, pixkat, zer izango litzateken aurtengo Euskari Puzkaren kanpaina, eta azkenik hori, ba, bestelako eragile batzuei, ba, hitza eman diegu, es? Ba, euskalgintzatik, ekoizle mundutik, zera, burujabetza elikaduraren hildoa lantzen dutenekin, eta, bueno, beraiek bota dituzte bere hitza, ba, zer iruditzen zaion, errigorak garatzen duen ekinbidea. Eta gero zer esan, ba, bueno, ba, indu aurkezpen espezifiko bat ere, ba, kanpainaren inguruan, kanpaina Euskari Puzka hasiko litzateke, ba, urriaren 21 eta amaitu azaroaren 8. Kanpainari dagokionez, ba, hiru helburu argi ditu. Alde batetik, burujabetza elikaduran urratsak ematea, bigarrenik, euskalgintza sustatzea, bereziki, Nafar hegoaldean, eta hirugarrenik, bi horiek nola egiten ditugun, ez? Nolakotasun hori. Hau da, auzolanaren bitartez, elkarlanaren bitartez, elkartasunaren bidez, eta horrek ematen digu indarra, ez? Pixkat erregintzatik eta errigintzarako ba ariketa bat da, ez? Bueno, aurtengo saskia, izango litzateke ba, beste bost ekoizle batu dira ekimenera. Bueno, hor ardoa azpeakoa, gero Castillo da Blitasen jartzen du olioa, gero Untapan Almanake, Pedro Luiseke melokotoia, pikillo piperrak emeletak, Almanakek ere jartzen du melokotoia, Ebronek jartzen ditu horburuak, Iturriko zainzuriak, Maria Jesue potxak, Pedro Luisek kardoa, gero Ekolo jartzen du zukua, eta gero Almendrak ere jartzen ditu Castillo da Blitaseko zera, kooperatibak. Eta hori xe da, bueno, aberre saskipia banatzen ditugun Euskal Herrian zehar, eta ekarpen polita egin diezaiok egun zera, euskal gintzari. Merezi dutela eta behar dugula.